Gaurko froga nazioartekoa izan da eta Espainiako kopa barruan dago sartuta. Eta bueno, partai izan dugu, zeion partai baino gehiago izan ditugu. Eta bueno, dena ondo atera da. Azterketa politak izan dira, Frantziatik etorri dira hainbat txirrindulari eta maila igo dute eta nahiko politak ikusi ditugu azterketak. Daramagu 15 bat egun, eta voluntario gaur, 50 inguru egon dira, baina 15 egun hauetan jende asko pasatu da hemendik, eta egun gogorrak izan ditugu, boladak gogorrak izan ditugu, eta gogorra izan da. Uste dut nahiko positiboa dela emaitza, eta gustora. Hau 5. edizioa izan da, eta uste dut izen garrantzitsua egin dugula nazio mailan, eta gaur Kevin Soaresek irabazi du eta amaitzerakoan esan du nazio mailan zirkuitorik onena dela, baina de largo esan du.